kontu handiz eta tentu handiz hartzeko kontua da, eta tontakeriarik ez, COVID-arekin, eta erakundek esaten dutenean maskarilla derrigorrezkoa dela, eta 2 metrotako tartea zaindu behar dugula, egin behar dugu. Horretarako esaten dute, egin behar dugu. Baina, hemen egoera honetan, amalez daudenei, zango nekena, atera daitekela. Eta nire aita horren erakusgarria da. Cristian Prieto, benetan eskuskatzen duzugu, aitak eta senide guztiak bizi izan duzuen guzti hori kontatzeratik. Zuei, beste da tarte. Koska enaran, inoiz baino indarrandia gozitzuliko gara gure bezeroek merezi duten zerbitzua eskaintzera. Teknologiarik aurrenatuena duten karrozeria eta tailerra. Renault berria azalduzu Koska enaran. Edera, Txingurri paseretik hogeita zazpia. Donostian, zero remota, Koska Producendo continua a leggere dal Corriere della Sera, producendo quindi risultati davvero affidabili. Lo studio è stato possibile